berriro kalera ateratzen gara, ozen esateko eta aldarrikatzeko Palestina ez dugula ahaztuko. Edabietan gero eta gutxiago horretaz hitz egiten denez, eta alde horretatik jarraitu nahi dugu kalean izaten, jarraitu nahi ditugu erabili izan ditugun tresna guztiak, hitzaldiak, kalea, lan instituzionala aldarrikatzeko eta Palestinaren ahotsa eta mezua zabaltzeko berriro. Jarrituko dugu presioa egiten instituzioetan, batez ere Nafarroako gobernuan, eta bestaldetik erakutsi nahi diogu jendeari eta gizarteari eskuan dugun tresna oso importantea dena, eta da boikota. Izango ditugu enpresa sorta bat, etekin genozidio eta okupazioatik etekin ateratzen dutenak, eta enpresa horiek ere salatu nahi ditugu eta seinalatu nahi ditugu. Gazako egoera ez da bat ere onera joan, eta bestaldetik Cisjordania gero eta okerrago dago, bertako jendeak gero eta presio handiago jasaten du kolonoengandik. Beraz, kolonia gehiago irekitzen da dira eta presioa gero eta gehiago.